Guretzat garrantzitsua da, azken batean aukera ematen digulako gure arloan edo behintzat antzeko arloetan lanean ari garen aditu profesional euskaldunak elkartzeko, ez? Eta pixka bat egiten dugunaren berri eman, bestenaren berri izan eta pixka bat iritzi truke horretarako. Eta nik uste dut hori dela topaketek egiten duten ekarpenik handiena. Bai, azken batean hizkuntzari nondik begiratzen zaionez, ikergaiak ere askotarikoak dira eta ikertzaileen profilak ere bai, itzultzaileetatik hasi hizkuntzalaritza formalean aritzen direnetara, tartean soziolinguisteak ere badauzkagu, eta orduan popurri bat sortzen da azken batean, baina nik uste dut hori dela hain justu ere topaketei bisitasun hori eta puntu interesgarri hori ematen diena. Denetik dago pixka bat, goizeko saioan hizkuntzalaritza formalagoa izan dugu, interpretazioari buruzko beste lantxo bat ere bai, gero soziolinguistikarekin lotutako lan batzuk ere badaude, hizkuntzen irakaskuntzarekin lotutakoak ere bai, hizkuntza teknologiekin lotutakoren bat ere bai, beraz, denetik pixka bat eta oso jardunaldi aberatsa eta askotarikoa. Esan, hau, hizlari nagusi gisa Borja Aristimuño gonbidatzea, etorri zen ueukide baten proposamenetik, ueukide batek eskatu zuelako ea zergatik ez genuen antolatzen hizkuntzalarien artean halako zerbait irulegiko euskuaren inguruan eta zuzenean Borjarengana jo genuen, ea berak ze iritzi zuen, ea egingo luken halako zerbait, eta esan zuen irulegiko eskuan bakarrik zentratuta beharrean, aurkikuntza filologiko handien inguruko zerbait egin lezakela, eta beraz, egia esan hitzaldi bikaina eskaini du, eta zoragarri, etorri zaigu.